Fosilak arroketan, batez ere arroka sedimentarioetan dauden, iraganeko bizunen atalak edo aktibitate arrastuak dira. Beraz, litosferan daude eta geodibertsitatearen elementuak direla esan genezake. Baina fosilak aztertuz, iraganeko biosferaren berri izan dezakegu. Ba, iraganeko biodibertsitate edo paleobiodibertsitatearen informazio atera dezakegu. Bai? Fosilen aplikazioak edo fosilak ikertze dituen paleontologiaren aplikazioetaz hitz egin beharko bagenu, ba, aplikazio zuzena geologian adibidez, arroken datazio erlatiboa da. Bai? Arroka sedimentarioak geruza edo estratuetan banatuta daude, eta estratu hauek beraien artean fosil edukiaren arabera bereiztu eta kronologikoki ordenatu ditzakegu. Eta gainera estratu horiek aldameneko estratuekin parekatu da korrelazionatu. Beraz, biokronologia geologikoa edo korrelazio estratigrafikoa dira ba, paleontologiaren aplikazio garrantzitutako bi. Ez dira bakarrak, bai? Beste aplikazio bat paleontologiarena paleobiologia da. Bai? Hau da, iraganeko bizidunen biologia aztertzea. Bai? Hainbat disiplina paleobiologikoa sartzen dira bertan, eta disiplina horiek aztertuz, ba, lurreko bizitzaren historia edo eraiki dezakegu, eta bizidunek iraganeko ingurumen aldaketen aurrean izan duten erantzuna ba, aztertu dezakegu. Eozenoa, mesozoikoaren ostean, zenozoikoan dagoen aldi geologikoa dugu, eta kretazio paleogeno mugan ematen den krisi biologikoaren ostean, gazteak ez diren dinosauruak dezagertzen dira, gainontzeko narrasti handiekin batera, ba, ingurune urtarrean bizi ziren mosasauru, teosauru eta bar, eta beraz, ba, libre geratutako nitxo ekologikoak ba, beste ornodun batzuk okupatzen dute, eta tartean arrakasta gehien izan zutenak ugaztunak dira. Bai? Beraz, mesozoikoan dinosauruekin ugaztunak ere bizi ziren, baina oso tamaina txikikoak ziren. Eta zenozoikoaren hasieran, paleozenoan, ugaztunen tamaina handitzen doa, eta ugaztunak ugaritzen doaz. Eta eozenoan batez ere, ugaztun plazentarioen agerpen eta dibertsifikazio ematen da. Bai? Eozenoaren hasiera, maximo termiko bat ezagutzen da, temperatura igoeran nabarmenak ematen dira, eta horrek ekosistema tropikal edo subtropikalen ugaripena eta edapenak hartzen du. Eszenari horretan, ba, ugaztunak arrakasta izate dute, eta gaur egun ezagutzen ditun ugaztun plazentarion talde asko azaltzen dira, adibidez, perisodaktiloak. Bai? Gaur egun, zaldiak, ernoseronteak eta tapirrak azaltzen diren talde hori, artiodaktiloak ere, ba, behiak, txerriak, antilopeak eta bar, edo benetazko primateok edo primateak. Bai? Beraz, eozeno garaiko ugaztun fosilazko zanbranan azaldu dira, 21 espezie desberdin, tartean dira martxupialio txikiak, gaur eguneko galagoen antzeko primateak, karniboroak, karraskariak, eta ugarienak artiodaktiloak eta perisodaktiloak. Euskal Herrian, arroka sedimentarioen segida ez da jarraia. Arroka sedimentario gehienak mesozoiko edo zenozoiko garaikoak dira. Beraz, ornodunen erregistro fosila aztertzen badugu, ba azkenengo 145 milioi urtetan zehar egon diren ornodunen informazioa daukagu. Bai? Da informazio hori adibidez, ba, oraintxu publikatutako liburu honetan deskribatzen da. Bai? Aztarnati paleontologiko garrantzitsuak kontutan hartzen baditugu, ba, zenbat instantanea edo argazki atera ditzakigu fosilek aztertu. Osa, adibidez, ba, goikretazioa, Lainon, Trebiñun dagoen aztarnati paleontologiko horretan, ba, ingurune lehorraldean edo urtarren bizi ziren ornoduna ditugu, dinosauruak, mosasauruak, arrainak, krokodiloak, dordokak, ugaztunak eta bar. Ondorengo instantanea bat izango da hori, ba, dinosauruak eta gainontzeko biota dezagertzen denean, eozenoan, duela 37 milioi urte, goi eozenoan dagoen beste instantanea, beste argazki bat, zanbranak aztarnatiak ematen digu hori, bertan hainbat ugaztun talde deskribatu dira, batez ere ugaztun plazentarioak, eta ondoren ba, neogeno edo kuaternarioko aztarri paleontologiko asko ere baditu. Oso garrantzitsuak ugaztun fosil asko eman dituztelako batez ere, ba, bardeak, bardetan, edo kuaternarioko kobazulotako hainbat betekinetan azaldu diren ba, ornun fosilak ere badira, eta tartean ugaztunak eta neardentalak ere. Erronkari garrantzitsuena da erregistro fosila emendatzea, ez horrek ekarriko duelako ugaztunen paleobiodibertsitatearen emendapena. Artean, ba, erregistro fosila ona deneko kasuan ikusten ari gara, ba, Iberiar penintxulan dagoen ugaztun talde desberdinak eta konparatzen gainontzeko Europaldeko zonaldeko faunekin.
ikusten ari gara ere Iberiar Penintsula eta Europa, ba, eozeberen parte garrantzitsu batean, bananduta zeudela itsasadar baten bidez, eta isolamendu horrek ekarri du ba, Iberiar Penintsulan fauna endemikoak. Endemismo hori zoilik ez da isolamendu geografikoagatik eman, gero elkartroke faunistikoa daudenean Iberiar Europako beste zonaldeekin jarraitzen dugu fauna berezia izaten. Eta zertzen ari gara orain, hortzeri aztertuz, ba, ber, diferentziazio faunistiko horretan ba, Iberiar Penintsulako baldintza ekologikoek influentzia duten. Beste arrankotako bat da, garai horretan ingurune urtarrera bideratu ziren ugaztunak aztertzea. Tartean, baleak eta sireniok eta daude, eta eremu perinearrean hainbat sirenofosil aurkitu dira. Eta gainera, lehendabiziko ordezkariak, bai? Lau hanka oraindik mantentzen dituzten ordezkariak. Gaur egun manatiak eta dudongoek oso gorputz hidrodinamikoa dute eta atzeko hankak ez dituzte. Espezie primitibo hauek, kueskan aurkitutako adibidez, sobrabre ziren kardelik, lau hanka ditu eta aztertzen ari gara lau hanka horiek nola erabiltzen dituen. Hau da, atzeko hankak igeri egiteko bakarrik erabiltzen dituen edo ur masetan lau hanketan ibiltzeko ahalmena zuen.